Ikastoleen elkarteak hezkuntza sisteman ematen ari den segregazioa gainditzeko plan bat proposatu du. Neurrien artean, hezkuntza eragileek eskolatze batzordeetan parte hartzea, atzerriko jatorria duten ikasleen banaketa orekatuagoa egiteko, edo gaur egun indarrean dauden hizkuntza ereduak gainditu eta murgiltze eredua ezartzea daude. Kodotegitu kasaldu duenez, hizkuntza da, besteak beste, segregaziorako arrazoietako bat elkartearen ustez. Atzerritar jatorriko familiek hizkuntza hegemonikoa, gaztelera alegia, aukeratzen dutela nabarmendu du eta horren aurrean murgiltze plana eskatu dio urrengo hezkuntza legeari. Diagnostikoa eginda, sei arazori aurregin behar zaiela ebatzi du elkarteak, eta horretarako, orotara, 8 neurri eskatu dituzte. Matrikulazio garaitik datozen ikasleak ezin dira zuzenean matrikulatu ikastetxe baten edo bestean. Eusko Jaurlaritzak erabakitzen du non matrikulatuko diren. Eta hori egiten du eskolatze batzordearen bitartez. Eskolatze batzordeak administrazioko organo bat dira eta organo guztiz teknikoa. Eta bi ia beti dagokion herrian matrikulazio arazoak dituen ikastetxetara bideratzen du ikaslea. Gure ustez, gure esperientziaren arabera, behin ikasleak leku baten matrikulatu, orokorrean ez dira joaten beste ikastetxe batera. Beraz, lehenengo arrazoia eta guretzat garrantzi handikoa. Bigarrena, urbanismoa, jakina, herri eta hiri handietan, desoreka handia dago auzoetan, familia etorkinen eta baliabide ekonomiko urrikoen kopuruetan. Hirugarren arrazoi bat, nola daiz, ikastetxeen hezkuntza proiektua, eta bertan hizkuntza eredua eta erlijia duten pisua. Laugarrena, nekanek aipatu duen bezala, kultura eta hizkuntza hegemonikoaren eragina, gure kasuan gazteleraren eragina. Ekonomikoak, sare kontzertatuan kuotak kobratzen diren neurrian, ba, logikoki familia batzuentzat honek arazo bat suposatzen du. Eta zigarrena, baliabideak. Administrazioak ez du jartzen baliabideak berdinak itunpeko sarean eta administrazioko sarean eskolatzen diren etorkinen ikasleen egokitzapena bideratzeko. Aurkeztutako proposamena gainontzeko hezkuntza eragileei helaraziko diotela adierazi dute Jituk eta nabarmendu du eragileon jarrera segregazioari dagokionez uste baino parekoagoa dela. Horregaitik hain zuzen guztien artean arazoa gainditzeko irtenbide integrala adostera dei egin du.